Eta tarte laburra hau azkar batean aprobetxatzeko, guazen hasteko eta behin Donostia aldera izan ere turistak entretenitzeko begira zerrolako zerbitzua kontratatu duen Eneko Goia alkateak ikusi eta batez ere ikasi. Hori Donostian eta gauza gehiago ere badakartzagu izan ere, aizue, zer nola dagoen politikagintza? Gero esan aspergarria dela, goazen Nafarroako parlamentura. Leía Abdel, en árabe la Declaración Universal de los Derechos Humanos, cuando irrumpía en el hemiciclo encapuchado lo que parecía un agente del CNI. Lo que ha pasado a nuestro compañero Abdel es lo que sucede cada día en las calles de Iruña, donde las personas migradas no tienen los mismos derechos ni la presunción de inocencia que las autóctonas. Esperemos que la actuación nos haga reflexionar sobre este asunto. Gusten duzue, gure terapia dela tarte hau, eta terapiarekin segiz, aizue, erridikulua egitekoak izue bat egin dutela eskuin muturreko aipatuko ez dugun alderdi batek izan ezi, gainerako guztiek Gasteizko ganbera gizara joa, mesedez, zain du gure instituzioak favorez eta mesedez. En serio, korritu inaiz, ez da broma. Sei ezaguntze, bestela, honek gehiagirako man dezake, beraz, busti behar izan dutenak, ez dugu parik egingo gainera esklerosi anitzko hitza, zama daramazuen guzti beraz, gure elkartasuna baitaren hemendik noski baiet, busti behar izan dutenak, gaixotasun hori pairatu bakarrik ez, gainera preso segitu behar dutenak. Euritan danza, Hauek bai busti direla ez da, eta busti direnak noski baiet berriz ere Nafarrak. Abiadora handiko trena eta galtzada erromatarra, ez dakik oso ondo azpiegiturari dagokion, motel dijoalako, azkarregi eta ez dela inora helduko, diru asko batik akaso. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat
motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAen 151, 385 milioi euro, ez? Eta, salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara, hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Gauza gehiago badakartzagu eta seidan berriz, badakizuen Irati filmaren oso fana garela, ezta? Fanak eta sustatzaileak noski baietz, eta Irati filma azokan ikusi dugu, beste hainbat aurkezpen ere bai, baina bereziki azokan. Kriston Martin. Hori beraz, Irati filmaren aurkezpena Durangoko azokan, naizue, joan ikustera, ordainduta joan edo pirateatu nahi duzuen baina ikusi, eta Irati filma zitzegin ze merezi du, eta hau ez da izango edonolako kontua. Hemen barrezari dira kontatuko dizugu beste momentu batean. Zergatik izan den, edonola ere, ertzainak aste honetan, urtarrilean, jaio ziren tokian hilko direla, eta bar. Guk argazki zahar batzuk berreskuratu ditugu, Hamaika Telebistan ia esklusiban eginen garekoak direlako, baina izue. Guk telebistara ekarri ditugu eta beraz telebistako esklusiba geurea da. Tira, aizue, badakizue aste honetan mendiaren nazioarteko eguna izan dela, etzen egiten, ezta? Bueno, igual dio, ze guk halako bilduma eder bat egin dizuegu, mendia hor dagoela, akaso,
uste duzu nontzako, edo ezagit hemen ere. Zerbait gaizki esan dut? Bai, ez. Ondo digoa dena. Bueno, bukatzeko, mendiei buruz hitz egin segula. Mendiak, paisaiak, eta aste honetan sare sozialetatik arrantzatu ditugun beste hainbat kontutxo negua agertu delako. Oi nire etxe maite